ez da arraroa. Agian horena fusila garbitzea izango duk lasaitzeko. Ostia ez, berandu noak. Jerónimo! Kontu? Zara Euskadi, bizi Sabino! Ostia! Euskal Herria! Askatu! Hau izotz! Para sol por la camisa nueva. Baiku! Moskiz, gaur jendeari du. Hau kusidadea. Ene, hau paki hemen, bazen garaia. Kaixo kuadrilla. Bakterius, gara jardo bat, bite. Beitu, haudek kokoteko lagun bat. Haupa? Ini hau lerdua duk. Tipu hau gure neskekin ligatzera etorri du. Ziur. Beitu zeo lagarro piura dakan. Oso jatorra da, Eta guapua ere. Hehe, ze ondo. Ba, guk entsaio daukau gaur, ezta? Bai, ni ikustea etorri naiz, ez baizu inporta? Ez, baizera. Oixe ba mutile. Lasai etorri, Tira, nien hau eroso sentitzen entsaioetan publikoakin. Bo, bestela geho elkartuko geha edo. Bueno, Harry, oain lotxati, tia, entenitu behar den motel, nire lagunaek eta... Bo, nahi duzuen bezala, nik komunera noa. Nire lagune, hau ere txoratu aldu ba. Hori tipo astuna. Ere parrasteten zaik tiponekin pentsatzen ez da udari txiki. Ai, en fin, zehoze pentsatu beharko diago. Desiatzen nago zuen musika entzuteko, Desiatzen nago zuen musika entzuteko. Be, Laster kontzertuk ematen hastia espero gu, baina zu izango za gure lehenengo entzulixa? Lasai erran kritikak eta. Bueno, ni naiz aditua, baina beharrezkoa bada, egingo dut, lasai. beitu jok, hori duk loktitei. Ze gauze txaskorra. Nei hola ikutzen baziak, jata! Ui, argik joan dira bakterius. Bai, horretan ari naiz. Baina eta Nik entzunanekan zortze hona ematen zula argila juten da nian maite dezu nahi musu ematia. Guain entzeize aldiak. Zuek ere bazen egiten, kauen zot, baina zergatik naiz beti azken anteratzeena. Motza izelako motel. Ez dik ematen. Bakterius, ez aizeo ze arraro izango. Baizurrezu bai arraroa. Barkatu arraroa ez nien esan nahi, ezberdina. Aizue, badaukagu sartzea kantagai bat gure emanaldietan. Maritxu nora zoaz, eder galantori. Edo Trintosen bertsio rokeroan gizan. Maritxu nora zoaz, eder galantori. Iturrira Bartolo. Ai, barkatu, oraindik sokaren eraginpean nagok. Aizue, gero eta zaleagoak zarete bereizten. Zehoze beharko zenuketen, lumagorriren bat edo... Bai, fasistak beti saiatu izan dira gu identifikatzen. Naziek, frankistak, Eliza Katolikoak, jartza zuzuk nahi bazu, identifikatuko zaituen zeuzer supermatxito gisa, M bat, adibidez. Ai, hanka gero eta sakonago sartzen ari dauk ez da. Ai, Bueno, ea zuen ondoan pixkanaka fintzen nahi zen. Gainera, entzun diat, gehi batekin gehiago ligatzen dela. Gehi baten ondoan alegia, ez gehi batekin. Bueno, eta sekulako giroa egoten duk gehien desfiletan eta tabernetan, ez da? Gaur egunien emati bakarri festaala, eta gure sexualitatea trapu utxigin aldarrikatzie. Baina, bak inundi atorren arrotasunon desfilie, ba New Yorken Stonewall tabernako matxinaatik. Bertan gay lesbiana, putak eta transexualak eta biltze ituan, eta poliziek atxiloketa batzuk egin zizkien.
1909. Baina ekainan 28ko gau hartan, askida esan zitean, eta hurrengo egunetan kristo manifestazioek eta borrokak izan dituan, eta gehoztik esatio arruitz hauek. Ze ausarta den ez jakinkeria, batez ere nirea. Nik ere inoiz edo behin pentsatu diat, gehia izan dintekela edo... Gutxi ligatzen dukelako, baina hori motel, duk neska bat ezagutzen duanean, ez aizelako gauza begirada titietatik altxatzeko. Ai, zezalea den mundu haukauen zotz. Aurre historian hobeto bizizian. Bai, eme bat topatu masustabiltzen, atzetik etorrita zumba ez da? Hasta potrue? Historixen gehi talde espiana asko egon diez? Bat bi hiru erantzun barriro, 25 pesetagatik gaite lesbiana famatuk. Oscar Wilde. Ricky Martin, Judy Foster, Martina Navratilova, Amélie Mauresmo, Rock Hudson. Federico García Lorca, André Gide, Freddie Mercury, Janis Joplin. Simone de Beauvoir, Angelina Jolie. Ricky Martin, Oso azkarrak zarete zuek bai, baina ez ez esan Euskal Herrikorik. oaindiken armairu handi bat de gure herrie. Libre izateko aiz jaioa, Mari, ezar izango niretzat. Ze, gaur karaokea? Pixka bat. Aizu, Lady Mari, eta euskaraz baldago himno gehi edo lesbikorik edo musika talderik. Pentsotate. Transgresorenak las gulpes. Eta orain itzi arziga. Ta zer egiten du ba? Porno terrorismo. Porno terrorismoa. Ematen dit ekintza bat egiteko gogoa. Zer dakakik? Bazoka. Tira, karabinero. Maitasuna bigazteño, eskuz eskubide deno, begiarai bihotz laino, istan goxo bada baino. Maitasuna zoin bera, denetako kantu bera, altan ere arabera, maitasunez ituak gera. Maitasuna puñal zorrotz, nok deraukagutan arrotz, bihar zaurietan bihotz, egun zorion delakotz. Odola harroka sailan, xoxo polita xirulan, primadera firrindolan, maitasuna gurekilan. Maitasuna zoin bera, dene